Topoa, 1912 urtean jarri zen lehen aldiz martxan, Donostiatik Irunerako bidea egiteko. Argazki zaharretan, ikusten denez, Topoa, Peña Florida kaderaino iristen zen Lurgainetik. Mende honetan, hobekuntza asko izan ditu Topoaren zerbitzuak, bagoi berri eta modernoagoak, baita geltoki berriak ere. Etengabeko hobekuntza prozesua da, eta orain, une garrantzitsuenetako bat bizitzen ari gera. Topoaren pasante berria egiten, orain, Easo Plazatik Amara auzora bitarte ikusten ditugun trenbide guztiak desagertu egingo dira. Lurpean ezkutatuko dira, eta horri esker, espazio haundi eta berri bat berreskuratua izango dugu hirirako. Trenak sortzen duen zarata desagertu egingo da. Autonomia kadea hirirantz zabaltzeko aukera emango digu. Araba parkea haunditua izango dugu. Hiriaren erdialdean beste birika berde handi bat sortuz. Ingurune guztia hobetuko dugu, Easo Plazatik Mordansera. Eta kontserbatorio berri bat proiektatzeko aukera ere izango dugu. Eraikin ikoniko eta berezi batean. Bizitzeko eta elkarbizitzarako espazio berri bat izango da. Bizi kalitatea handiagoa izango dugu, eta berdegune gehiago ere izango ditugu. Eta hori ez da dena, gehiago ere bada. Izan ere, ez baitugu ahaztu behar, egin beharreko urrengo dana zein den. Hain zuzen ere, Mordansetik, anoetara doazen trenbideetarako irtenbide bat bilatzea. Baina horren berri ere, emango dugu etorkizunean.